estatuko biktiman ordezkaritzaik izatea irutzeit oso grabea. Oso grabea. Zerretik, kontu ez di joan eriekin. Bale, ni nintzen aproposatutako kandidatua, kandidatura, baina ez di joan eriekin. Dijoa ezin dala, ez dilako, ez dutelako nahi, inundik inora, estatuaren biktimon ordezkaritzarik egotea. Eta hor, jarriko dituzten nahi dituzten aitzakiak, baina ez dauke, inungo justifikaizek. Behin aukera aukita ez, ba, irutikan bostera pasatzeko aukera izan dute, eta botere banak eta horretan sartu aurretikan ez, ba, nik ustet jakinda ez, ja, zeuden proposamen batzuk, ba, maikainen jarri proposamen guztiak, eta ondo baloratu ezkero, ba, nik ustet azkenen denak memoria inklusibo baten alde ba, lan egiteko ez, ba, predispozio hori erakusten balin badute, ba, ez luketela inongo arazorik eduki beharko, ba, pilar baita bertan egoteko. Eta nik sekulako pena hartu nun. Bueno, ba, Maria gaipatu duzta, lehen hiru. Bale, baina guain bostekin, badaude etaren bi. Enik ez dut, inundiken ere, kuestionatzen etako ordezkaritzarik egon behar duenek, nola ez ba? Baina estatuaren nik ez egotea, Bizikidetza ez eta memorian lanketa oso gai delikatua da, oso sensiblea da, sentimentu asko daude hor jokoan, min asko dago oraindik. Eta memoria benetan inklusibo baten alde lan egin nahi baldin badu, eske biktima guztiak aintzat hartu behar dira, ez? Hortik hasi da. Eta nik uste beti esaten da, ez? Ba, etaren biktimak ba, errekonozituak izan dira, ez? Baina estatuak eragindako biktimak ez dira oraindik errekonozituak izan, eta niretzako da, eman beharko litzateke lehenengo pausotariko bat. Gaina, a ber, norbait izan behar baldin badu, giza eskubideen bermatzaile, hor, estatuak izan behar du, eh? Orduan, sekulako grabeadekoa da, estatu batek terrorismoa aplikatzea, eta aplikatu du. Hoi ez da izan, Guardia Zibila baten beroaldi bat, ez da izan, Polizia Nazionala baten beroaldi bat. Izan da, sistema oso bat, martxan egon dena, estrategia errepresibo bat eduki duena. Eta milaka gera, biktimak. Eta horren ordezkaritzak ez egotea, hori iritsi zait, baina era bateko eskandalagarria, bueno, da, humilagarria, da, baztertzailea, da, eskandalagarria, da, hainbeste gauz. Incluso ba ezakite euskeraz indarkeriaren bueno fuerzas y cuerpos de seguridad no la segurtasun incluso ez dira ez dute zigorrik bete eta hori ez bakarrik, osea sarituak ere izan dira, ez? Eta hori baino impunitate handiagorik ez dago. Orduan, baina norbait garbi balen badu norbait biktimari izan dela Guardia Zibila da. Torturak erailketa extrajudizialak baiketak zer ez du egin, ez da? Estatuak esan beharko du ba, ze minen egin dut. Bai, hori... Bere erantzunkizune hartu beharko du ba bere gain. Nahi baldin badeu, ez? Memoria hori denon artean landu, inklusiboa izan daiteen, ez? Hor guzti hori, eta claro, guzti horren oinarrian giza eskubideen defentsa dago, ez? Denak jasan ditugu giza eskubideen urraketak. Nik uste honek beste lanketa bat behar dula, mimoz landu behar den zerbait da. Eta gaiak daukan garrantzia eman behar zaio, garrantzitsua da. Asimetrien erakusle asko daude, baina aipatuko dizut bat, sekretu ofizialen legea. Sekretu ofizialen legean edukie, bea ere sekretua da. 1978ko legea. Frankismoan garaiekoa. Aldatu ez dana. Derogatu ez dana. Zer ez du gordetzen horrek? Zer ez du gordetzen? Baina ez norbanakon giza eskubideen urraketa larria bakarrik, eh? 23F? Mautxelian oite hiru euskaraz esan da. Zen plana? Transizion zer gertatu ziren? Navajas txostena, zer ez dago hor, eta bertxio ofizialak, 12/2016 legea, Eusko Jaurlaritzan lege hori aplikatuta, 140 biktima aitortu die ofizialki. 140 biktima horiek bertxio ofizial bestelakoa zeukaten. 60 die hilakok,
Eske ikara oso goz grabe gertatu die. Bai. Eta gordenei die. Bai, ez da lehen esan. Eta eskutatu nahi die. Biktima guzti daukagu eskubidea, ez, baitortzarako, ez, errekonozimendurako, justiziarako eta egia jakiteko ere bai, ez? Claro. Eta egia jakiteko, ez, ba, biktima asko daukaten baliabidea hori da, ba, lege hori, ez? Claro. Ba... Eta hoi, erreparazioa adibidez, erreparazioa lortu dutenak erabateko desorekakoa da, eh? Bai. Biktima batzun eta besten artean, erabatekoa da, desoreka, baita ere. Gehiago, RGI-n. RGI-n, estatuen biktimak ez daude aitortuta eta etaren aldai. Horreaino dihoa, desoreka. Ez que hartzen zuen lekutik hartzen dezula, ez da zoneu zer da ordea. Eta noski asimetria horrekin bukatu behar dela. Bukatu behar da, bazterketa horrekin. Diskriminazio horrekin. Bai. Eske oinarri oinarrikoa da. Bai.